positibo kopuruen aurrian, Osakidetzak farmasiako proben protokolo aldatu dau. Aurreta gaztiak ikasgeletara bueltatu dira segurtasun protokolo barrizagaz. Lekitxo lagunkoia taldiak herria irisgarrizago izateko egitasmo barriza bultzatu dau. Liburutegian ikasten geratzeko biharrezkoa da ziurtagiria guztia. Eguraldiak ildo bardainetik jarraituko dau. Giro eguzkitsua izango da eta hotz egingo dau. Osasun egoeriak larria izaten jarraitzen dau urte hasiera honetan. Gabonetako oporretan egondako baskari, afari eta jende bilerak kasu positibuen gorakadia ekarri dabe. Lekitxoren kasuan, 614 positibo egon dira azkan bi astietan, inzidentzia 8.485-era heldu dalarik. Kutsatu kopuru handiaren aurrian, Osakidetzak barriz be protokolo aldatu behar izan dau egoeriari aurre egin alizateko. Aurrerantzian, farmasiako proban positibo emoten daben pertsonak isolatu egin biharko dira eta estotze Osakidetzari jakinarazi biharko. Baina sintomak okerrera itzen badabe, orduan bai, jakinarazi biharko da. Baja bat kudeatzeko, baina baiestapena biharko da eta horretarako Osakidetzaren webguneko formularioa betetzea ezinbestekoa da. Gabonetako oporrak pasata, astelen honetan ikastetxiak euren atiak zabaldu dabez barriro be. Aurreta gazte asko izan dira geletara bueltatu dirazenak, eta zalantza asko agertu dira COVID positiboak egonez gero jarraitu biharreko neurrizakin. Segurtasun protokoluak zehazten daben moduan, ikasle batek sintomak badaukoz etxian geratu biharko da, eta Osakidetzari honen barri emon webgunean bitxartez edo ambulatorizora deitxuta. Gelan positiboren bat egonez gero, beste ikasliak klasera joaten jarraitu biharko dabe, beti be sintomak ez badauke eta segurtasun neurriak betetzen jarraituta. Gela bardinean kasu gehiago agertuz gero, Osakidetza izango da neurriak hartzeko arduri eukiko dabena. Bestalde, eskola kirola programan egokitzapenak egin dira ikastaruak segurtasunez egiten jarraitu alizateko. Aldaketa honek gitxienez urtarrilaren 28 arte mantenduko dira. Lekitxo adin guztietako pertsonentzako herria deitxue izatia da Lekitxo lagunkoia programien helburua. Adinekuekin herria atsegina eta zahartze aktiboa bultzatzen daben hiri ingurune barneratzailea eta irisgarri izatia hain zuzen be. Helburu honekin sortu zen Lekitxo lagunkoia talde eragilea eta azkan hiru urtietan hainbat kanpaina bideratu ditu. Azkan egitasmoan tabernen parte hartzia topa da. Adineko pertsonari kontsumidu barik komun erabiltzeko aukeria emateko eskatu zake tabernetako jabiari. Lekitxoko iza taberna guztiak parte hartu dabe kanpaina honetan, eta euren ate eta komunetan taberna lagunkoia izeneko pegatinia ipini dabe. Lekitxo hobe bat bilatzeko helburuagaz, beste hainbat ekintza bideratu dira azkan hilabetietan. Esateko txakurren kakak batzeko kanpainia, edota herritxarren biharrixanak zehazteko diagnostikoa. Uda liburutegiko erabiltzaileen osasuna bermatze aldera, COVID ziurtagiria izatea ezinbestekoa da liburutegian bertan edo ikasgelan ikasten geratzeko. Jakina da gune hauetan erabiltzaileak ordu asko pasaten da bezala, beraz ziurtagiriak lasaitasun handiagoa eskainiko dau. Aldiz, liburuak hartzeko edo izteko ez da biharrezkoa izango dokumentu hau eukitxia. COVID ziurtagiria euskadi.eus orrialdean lortu alda, modu erraz eta arinean, eta ezinbestekoa da ostalaritza establezimenduetan, kulturraretuetan edota udal eraikinetan sartzeko. Kiroldegian eta igerelekuan be, derrigorrezkoa da ziurtagiria erakustia sarreran. Gogoratu, kirol txartela be martxan dagola, eta kiroldegiko harreran aktiba eta gero, abonatuak beste herri batzuetako kiroldegizetara be joateko aukeria daukela. Eta oraindik bazkide egin espasara, 2022 urtean kiroldegizan izen emotera gonbidatzen zaitugu.
aquella mantequilla. Hay que cocinar bien, sobresalir por el sabor. Si tiene un momento, el duque querría hacer los comentarios. Delicioso. Francia, 1789. Frantziako irautza baino lehentxeago. Las trufas y las patatas son buenas para los cerdos. ¡Nos ha tomado por gorrinos! Discúlpese. ¡Manserón! Ez usteko emakume baten laguntziagaz, bere nagusirak kaleratu daben txef batek jatetxe bat bere kabuz zabaltzeko kemena aurkitzuko dau. No basta con tener ganas de comer, hay que saber comer. Es un arte. Olvida, Shampoo, no le debes nada. El mundo está cambiando. Eguraldia, Kitxo elkarteak babestuta. Gaur, eguraldi eguzkitzu eta lasaiza, baina hotza eduki dugu. Minimuak egun sentizan emon dira 2 gradugaz, eta maksimuak nekez gainditu dabe 10 graduak. Bizar, eguraldizak hildo bardainetik jarraituko dau. Giro eguzkitzu izango da, eta hotz egingo dau. Minimuak 2 eta 3 graduren inguruan mantenduko dira. Zapatuan, beste egun batez, girua eguzkitzua izango da. Norabide aldakorreko haize suabia ibiliko da eta temperaturak bardintxu jarraituko dau. Domekan, odei gehiago egiko duguz zeruan, baina orokorrian giro argiza eukiko dugu. Temperaturak bardin jarraituko dabe. Urrengo astean, eguraldi egonkorragaz eta hotzagaz jarraituko dugu. Guazen argazkizakin. Asteburuan eduki dugu zen olatuen argazkizakin hasiko gara Flor Andoinek bialduta. Beste egun senti honek Ziprik bialdutakoak. Portua utxutxik ikusi aldugu Inigo Kaltzakortaren argazki honetan. Amaitzeko Miren Mentxakak ondartzatik bialdutako argazki ederrau. Urtean ziar argazki asko jaso dugu seguraldiko postontzean eta hiru argazki honenak aukeratzia ez da baberreza izan. Aipa hemen berezitza egin nahi izan dotzagu Jon Zubiaurrek bialdutako Arrano Arrantzalia argazkizari laugarren postuan geratu dalako. Hirugarren sarija, zinemazalien eskutik 60 euro filmak ikusteko eta bazkide estirenentzako bazkide itxia eta pelikulak 4 eurotan ikusteko aukeria. Flor Andoinen parkeko itxurriko islada erakusten daben argazki honentzako izan da hirugarren sarija. Bere originaltasunagatik eta eguraldizarekiko daukon ikuspuntua gaitxeik. Zorizonak, bigarren sarija, Kitxo Merkatari Elkartiaren eskutik, beraien dendetan 100 euro gastatzeko bonua. Ziprik, itxasotik ataratako argazki honentzako, zorizonak. Eta oin bai, guazen lehengo sarijagaz, Silken Uribarren hoteletako katia osatzen daben hotel batian, 2 lagunentzako gaba eta gozarija. Miren Mentxakaren egun senti eder honentzako, zorizonak Miren. Honekin agurtzen gara, zorizonak irabazle guztizori eta urtean ziar argazkizak bialdu gaitzu zuen hori. Asteburuaz gozatu eta urrengo astera arte.